Gaurkoan, ekuazio bikarratuak zer diren eta nola ebazten diren ikasiko dugu. Ekuazio bikarratuak gradu bakoitirik ez duten laugarren mailako ekuazioak dira. Gogoratu, polinomio bat laugarren mailako izateko, laugarren mailako termino bat izan behar duela. Ondoren, bigarren mailako terminoa izan dezake eta gai askea ere izan dezake, baina sekula ez ditu izango, hirugarren mailako termino bat edo lehenengo mailako termino bat. Horregatik, hemen daukagun adibide hau ekuazio bikarratua dela baieztatuko genuke. X ber lau, kera mar x ber bi, gehi bederatzi, berdin 0. Laugarren mailako termino bat du, bigarren mailako terminoa du eta gai askea dauka. Gradu bakoitirik ez duen laugarren mailako ekuazio bat delako. Ekuazio bikarratuak ebazteko jarraituko dugun prozedura beti pauso hauetan oinarrituko da. Lehenik aldagai aldaketa bat egin beharko dugu. X ber lau daukagun lekuan t ber bi jarriko genuke eta x ber bi izango bagenu t adierazi beharko genuke honen ordez. Behin aldagai aldaketa eginda, lortutako bigarren mailako ekuazioa ebatziko dugu. Ondoren, berriz ere aldagai aldaketa egingo dugu, baino alderantziz. T daukagun lekuan x ber bi jarriko dugu. Eta azkenik, ez ezaguna askatuko dugu. Pauso hauek nola aplikatzen diren ikusteko, adibide batzuk egingo ditugu jarraian. Honako adibide honekin hasiko gara. Lehen esan dugun moduan, x ber lau, kenamar x ber bi, gehi bederatzi, berdin 0, ekuazio bikarratu bat da. Laugarren mailako terminoa, bigarren mailako terminoa eta gai askea dituelako. Ikusi dugunez, ekuazio bikarratu bat ebazteko lehen pausoan aldagai aldaketa hau egin behar dugu. X ber lau daukagun lekuan t ber bi adierazi behar dugu eta x ber bi daukagun lekuan t adieraziko dugu. Ondorioz, gure jatorriko ekuazio bikarratua modu honetan geldituko zaigu. X ber lau ordez t ber bi jarrita eta x ber biren ordez t adierazita. Hemengo ekuazio honetan fijatzen bagara, argi dago bigarren mailako ekuazio bat lortu dugula. Behin aldagai aldaketa eginda, lortu dugun bigarren mailako ekuazioa ebatzi beharko dugu. Kasu honetan, bigarren mailako ekuazio hau osoa denez, formula bidez ebatziko genuke. Bigarren mailako ekuazioak nola ebazten diren gogora ekartzeko, kanalean eskuragarri duzue bigarren mailako ekuazioak ebazten bideoa. Esan bezala, formula erabilita datuak bertan ordezkatu ditugu, minus b, minus hamar, gehiken eta erro barruan b ber bi, hau da, minus hamar ber bi, ken lau bider a, bat, bider c, bederatzi. Zati bi bider a, bat. Minus eta minus plus geldituko litzaiguke, minus hamar ber bi eunda eta lau bider bat, bider bederatzi, 36 izango litzateke. Bi bider bat, pi. Urrengo eraiketan, hamar gehiken, erro barruan, eunken 36 eginda 74 izango genuke, zati bi. 74en erroa 8 da, eta hemendik bi emaitza posible lortuko genituzke. Bata, hamar gehi 8 zati bi eginda, honen emaitza bederatzi da, eta bestetik, hamar ken 8 zati bi eginda, eta honen emaitza bat izango litzateke. Bederatzi eta bat, bigarren mailako ekuazioen emaitzak dira, ez ordea ekuazio bikarratuarenak. Behin bigarren mailako ekuazio hori ebatzi dugula, berriz ere aldagai aldaketa egin behar dugu. T daukagun lekuan, x ber bi adierazi behar dugu kasu honetan. Bigarren mailako ekuazioan teren emaitza bat bederatzi dela ikusi dugu, orduan teren ordez x ber bi jarrita, x ber bi berdin bederatzi dela lortuko genuke. Eta bigarren emaitzarekin berdina egin beharko dugu. Teren lekuan x ber bi adierazi, x ber bi berdin bat. Behin berriz ere aldagai aldaketa eginda, hemengo ez ezagunak askatu beharko ditugu. X ber bi berdin bederatzi askatzeko, berbiaren aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren beste aldean. Hau da, errokarratua. Horregatik, kasu honetan, xen balioak plus minus 3 izango dira. Errokarratuaren emaitzak beti positiboa eta negatiboa direlako, ahaztu gabe. Bestetik,
X berbi berdin bat daukagu. Kasu honetan ere, berbiaren aurkako eraiketa berdintzaren bestaldean eginda, hau da, errokarratua, X berdin plus minus bat dela lortuko genuke. Honek zer esan nahi du? Gure ekuazio bikarratuaren soluzioak lau direla. 3, minus 3, bat eta minus bat. Jarraian, ikasi dugun prozedura hau aplikatzeko, honako adibide hau garatuko dugu. X ber lau, ken bi X ber bi, gehi bat, berdin 0. Lehenik, aldagai aldaketa egingo dugu. X ber lau daukagun lekuan, t ber bi adieraziko dugu, eta X ber bi daukagun lekuan, t adieraziko dugu. Aldagai aldaketa hori eginda, t ber bi, ken bi t, gehi bat, berdin 0, bigarren mailako ekuazioa lortuko genuke. Jarraian, lortutako bigarren mailako ekuazioa ebatziko dugu. Kasu honetan ere bigarren mailako ekuazioa osoa denez, formula bidez ebatziko genuke. Datuak formulan ordezkatuta, ohartuko gara, bigarren mailako ekuazio honek soluzio bakarra duela. Bat, behin bigarren mailako ekuazioa ebatzita, aldagai aldaketa egingo dugu. Kasu honetan, teren ordez X ber bi jarri behar dugu. Eta azkenik, hemen daukagun ez ezagun hau askatu beharko dugu. X ber bi berdin bat askatzeko, berbiaren aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren beste aldean. Hau da, errokarratua. Bataren errokarratua plus minus bat. Ondorioz, gure ekuazio bikarratuaren soluzioak bi izango lirateke. Bat eta minus bat. Bideoarekin amaitzeko honako adibide hau garatuko dugu. Hasiera batean, ez dirudi ekuazio bikarratua denik, izan ere, laugarren mailako terminorik ez dugu ikusten. Dena den, horrela adierazita dauden ekuaziotan, hasi aurretik, modu honetan adierazten saiatuko gara ekuazioak. Horretarako hainbat eraiketa egin beharko ditugu. Hasteko, zatitzen daukagun izendatzaile hau, berdintzaren beste aldera bidertzen pasako genuke. Hori eginda, X ber bi, bider, X ber bi gehi bat egingo genuke berdintzaren alde honetan, eta berdintzaren beste aldean, 12 izango genuke. Biderketa hauek eginda, X ber bi, bider X ber bi, X ber lau, eta X ber bi, bider bat, X ber bi. 12a berdintzaren beste aldera kentzen pasako genuke hemen positiboa delako, berdin 0 lortuko genuke. Orain bai, X ber lau gehi X ber bi ken 12 berdin 0 ekuazioa bikarratua dela esango genuke. Ebazpenarekin hasteko aldagai aldaketa egingo dugu. X ber lau daukagun lekuan t ber bi adieraziko dugu, eta X ber bi daukagun lekuan t adieraziko dugu. T ber bi gehi t ken 12 berdin 0, bigarren mailako ekuazioa lortuz. Behin aldagai aldaketa eginda, lortu berri dugun bigarren mailako ekuazioa ebatziko dugu. Kasu honetan ere, bigarren mailako ekuazio oso bat lortu dugunez, formulan ordezkatuko ditugu datuak, eta bigarren mailako ekuazioaren soluzioak 3 eta minus lau direla kalkulatuko genuke. Hirugarren pausoan berriz ere aldagai aldaketa egin beharko dugu. Kasu honetan, teren ordez X ber bi adierazita. Bigarren mailako ekuazioan bi emaitza lortu ditugu. T berdin 3, orduan teren ordez X ber bi adierazita, X ber bi berdin 3 lortuko genuke, eta T berdin minus lau. Aldagai aldaketa eginda, X ber bi berdin minus lau lortuko genuke. Azkenik, hemendik ez ezaguna askatuko dugu. X ber bi berdin 3 askatzeko berbiaren aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren beste aldean, hau da, errokarratua, eta erro 3ren soluzioak plus minus 1,73 direla kalkulatuko genuke. Eta bestetik, X ber bi berdin minus lau askatzeko, berbiaren aurkako eraiketa egingo dugu kasu honetan ere, errokarratua, eta erroaren barruan zenbaki negatibo bat dugunez, kasu honetan ez dugu soluzio errealik lortuko. Ondorioz, gure ekuazio bikarratuaren soluzioak bi izango dira. 1,73 eta minus 1,73. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.